Gizonak eta emakumeak eskubide berdinak ditugu. Aste honetako soldata. Segundo. Baina, ni daukat 5 eta era daukat 10. Na, ez da inbesteko diferentzia. Bainatu. Lagundu maia jartzen. Ja. Bai, ama. Zer egin behar zen? Oso lan egin duzue. Orain zu izango zera, erosketen arduraduna eta zu salmenten arduraduna. Zuen soldata berriak. Zea ondo? Segundo. Ogia dugu. Ondo zehazuen ari. Ni joango naiz, erratza pasatzen bukatu